Kaixo Winstarrak. Ongi etorri gure podcast honetara. Kaixo guztioi, eta ongi etorri gure podcast honetara. Gaurkoan maitasun erromantikoaren mitoak aztertuko ditugu, baina ez beste podcastetan bezala. Bereziki horiek zenbait pelikula, serie eta liburuetan nola islatzen diren ikusteko. Batzuetan maitasunaren izenean idealizatzen ditugun harreman horiek benetan osasuntsuak aldira? Prest altzaudete? Bai, nik The Notebook edo euskeraz Noaren egunkaria ekarri dut adibide bezala. Oso pelikula ezaguna da eta askok erromantzikotzat jotze dute. Baina Nodaren eta Aliren arteko harremanean kontrola eta jeloskortasuna nabarmenak dira. Esaterako, Noa behin eta berriz tematzen da Alirekin harremana izateko eta bere nahiak ez ditu beti errespetatzen. Horretaz gainere, aurreko podcastean ikusi genuen mito bat agertzen da. Benetako maitasunak dena gainditu dezakela transmititzen du. Eta Crepúsculo saga, Edward eta Belaren arteko harremana oso ezaguna da, baina Edwardek Belaren gainean kontrol handia dauka. Etengabe begiratzen dio lo dagoenean, lagunekin egotea mugatzen dio, eta abar. Eta hori guztia maitasunaren izenean. Adibidez, sagako une batean ikusten da Bela ezin dela bizi bere bizitzasoa Edwarden mende dagoelako. Eta hor konturatzen zara, harreman hori zein toxikoa den. Nik Ju seria karriko dut. Joe karakterea obsesioz beteriko pertsona da, baina askotan ikusleek enpatia sentitzen dute berarekiko. Eta hori arriskutsua da. Harreman batean kontrola jeloskortasuna edo indarkeria badago, ez da maitasuna. Eta Jouren kasuan ikuslari zalantza sortzen zaio. Eta Gossip Girlen Chuck eta Blair. Haien harremana askotan toxikoa da, manipulazioa, minamatea eta jabetza bezala tratatzea. Hala ere, ikusentzule askok bikote perfektutzat dute. 50 sombras de Grey ezin zan falta. Harreman horretan botere desorek handia dago, eta askotan Christianek Anaren autonomia zapaltzen du. Askok maitasun historio gisa saltzen dute, baina dominazio harremana da. Eta ez beti adostasun osoz. Eta beste adibide bat, Wuthering Heights edo euskaraz izan da Gailurek gaiztuak izango litzateke, liburu klasikoa. Heathcliff eta Catherinen arteko harremana toxikotasunez beteta dago. Mendekua, obsesioa eta sufrimenduan honen adirazle batzuk dira. Hala ere, literaturan maitasun tragikoaren adibidetzat hartzen da. Ikusten dugu askotan maitasuna eta toxikotasuna nahasten ditugula. Eta zinemak, literaturak edo seriak horretan eragina dute. Zer ikasi dezakegu horretatik? Kontziente izan behar dugu zer nolako ereduak kontsumitzen ditugun eta nola eragiten digute gure harremanetan. Eta harreman osasuntsuak zeintzuk diren identifikatzen ikasi, errespetua, komunikazioa, askatasuna eta bar. Beno, iritsi gara bukaerara. Eskerrik asko guztioi parte hartzeagatik. Gaurkoan ikusi dugu maitasun erromantikoa askotan aitzakia bihurtzen dela harreman toxikoak justifikatzeko. Hurrengo podcastean maitasun osasuntsuaren ereduak landuko ditugu. Bitartean, begiratu zure harremanak eta galdetu zure buruari. Benetan ondo sentiarazten nau? Agur eta eskerrik asko entzuteagatik.